Antzaildu daiguna gatereuna. Lurraren kontrakolpeak jotzeak ez da soilik erritmoa markatzeko egiten. Kristautasun aldu aurreko errituetatik dator, neguaren ondoren lurra ernatzeko. Agatedeunak emankortasun erritu zaharrak ordezkatu zituen. Gaur egun izen kristaua duen arren, eduki erlijiosoa gutxienekoa da. Tradizioak sustrai paganoak ditu, 10 lurri lotuak. Horregatik bertso asko lurrari, herriari eta komunitateari eskainiak dira. Jatorrian, umorez eta errepresaliari gabe, agintariak, bidegabekeriak edo jokabideak kritikatzeko balio zuten. Urtean behin, egiak esatea baimenduta zegoen eta horregatik herri bakoitzak bere letrak ditu eta gainera oso desberdinak dira lurraldearen arabera. Mendeetan zehar, soilik gizon gazte kantatzen zuten, nekazaritzari eta kuadrilei buruzko bertsoak botata. Emakumeak oro bat 20. mendean hasi ziren parte hartzen. Bildutakoa alargunentzako, bideak eraikitzeko edo gastu komunak ordaintzeko bideratzen zen. Auzotarren elkartasun ekintza zen, gaur egun oso presente dugun auzolanaren aitzindaria.